Erropa pilaukatela, ez detela behar. Oain ze pasatzea hemen. Egizan erropa pilauket da, zueta da. Jo, ez dauket erropaik. Zer die buia hauek? Ostrak, ez dauketela erropaik. Buf, ze kapritxoso dien hauek. Itxon, ideia bat eukiet. Esan ba. Begira, ba Josu Juneri erropa ematen dio eta denak pozik. Oso ideia ona etxizaiten okurritu. Guazen ba! Asko gustatuko zaie.